Ez dezagun inoiz ahaztu. Indarkeria matxistak giza eskubideen urratzea da, pertsonen askatasunaren eta duintasunaren kontrakoa. Eta indarkeria honek 11 forma har ditzake gure egunerokotasunean. Eta guztiek gutako bakoitzaren bide propioa oztopatzen du. Nahi eta sentitzen duguna bizitzeko eragozpenak jartzen dizkigu. Eta Dardarka zeruak, kaldea estatuak, dardarka epaile legedi estuak, emakumeak gaude ia lertzear garrasi batekin. Egan irtetzean, aste bakoitzeko, minutu bakoitza, hildako aizparen minaren oroitza. 2025ko ekainak 7 Bilbon bikotekideak eraila. 78 urteko emakume bat, 2025ko uztailak 29 zizur nagusian bikotekideak eraila. Barakaldoko 84 urteko Alicia, Irungo Miren Adriana, Gasteizko Miriam Oliveira, Bilboko Pilar Amaia, zizur nagusiko 78 urteko emakumea, Zarauzko Joana Arteaga, zamaurratu arte bizirik da aske behingoz jausi gabe. Patriarkatua, nina izanen Judit Marta talea. Nina izin dirit Paula Maribi Andrea. Nina izipoitu zenuen emaztea. Ni ume zurtzutzi zenuen umea. Gaur egingo dizu emazulea.